Ekitalde xume eta laburronen bidez irudikatu nahi dugu gure iragana, oraina eta etorkizuna. Nor izan ginen, nor garen eta nor izango diren. Egun seinalatua zen atzokoa Euskal Herritarrontzat, azaroaren 20. Diktadorea hiltzen eguna da batetik, baina bestetik Josu Muguruza eta Santi Bruar hil zituzten eguna ere bai. Josu eta Santik hemen gauden jendearen nahiak eta baloreak ordezkatzen zituzten. Euskal preso eta ieslariek bezala, eta ez ditugu ahaztu, gogoan ditugu guztiak. Eta haien borondate eta nahia geure egiteko asmoa berresten dugu hemen. Josu eta Santik bezala, preso eta ieslariek bezala, bakoitzak berean, konpromiso bat dugu herri honekin, Zarautzekin eta Euskal Herriarekin. Herritik gatoz, herria gara eta herria egin nahi dugun pertsona gara. Zarauztarrak zentzu horretan badaki hor gaudela. Udaletxean ordezkaritza legeztatua izan dugun garaietan, proiektu garrantzitsuetan parte hartu dugu. Gure ideiak, asmoak eta lehen aipatu ditudan baloreak praktikan jartzen saiatu gara. Udala guretzat, zarauztarren gandik hurbilen egon beharko lukeen erakundea da. Eta hala ulertu genuen. Eta elkartasuna, gardentasuna eta parte hartzea oinarri hartuta proiektuak proposatzeaz eta emendakinaz aurkezteaz gainera gauzatu egin genituen. Geuk ere, guretik, laguntza, zerbitzuak, proiektuak gauzatuta, Zarauztik abiatuta gure ekarpena eginez. Helburu genuen hartarako bidea egiten ari ginen itxaropenez. Azken 8 urteetan oso ezberdinak izan dira kontuak, baina Ezker Abertzalea erakundetatik kanpo usteko berariaz sortutako lege batek eta gainerako alderdiek lege hori azkeneraino baliatzeko prestutasunak proiektu guztiak baldintza berberetan aurkeztea debekatu dute. 8 urte alderdien legearen aitzakiapean, Zarauzko udalean milaka zarauztarren nahia alboratuta. 2 legegintzaldi, ia 120 udalbatza, herri borondatea errespetatu gabe. Hori da azken urtetako lehen balantzea. Baina ez hori bakarrik. Sinetsita gaude, beste bat izango litzatekela udalkudeak eta apartheid politikorik ez izatera. Ziurtasun osoa dugu, ez genukela halako zorrik pilatuko. Beste parte hartze eredu bat gauzatuko genuke, beste jai eta jendarte eredu baten alde egin. Ez genuke despotek bezala, dena herriarentzat, baina herririk gabe esango. Geu izan gara oposizioa egin duen indar bakarra eta gainerako alderdiak elkarri miseriak estaltzen aritu dira. Zarauztarren beharrei begira lan egiteaz baino, prentzaurrekoak eman eta argazkietan ateratzeaz kezkatuago. Azken 8 urteak Zarautzen porrotaren kronika izan dira. Eta oposizio lana egiten, udalaren azpiak ateratzen jarraituko dugu, egoera hau itzulikatu eta ordezkatzen ditugun milaka zarauztarren ahotsa entzutea lortu arte. Itxaropeneko garaiak bizi ditugu. Apustu bat egin dugu eta hura azkeneraino eramateko eramakimena dugu gurekin. Euskal Herria dugu helburu, baina Zarautz da gure bitarteko nagusia. Zarautz diogunean, ordea zarauztarrez ari gara, pertsonez. Haien bizimodua hobetu eta errazteaz, gure sentitzeko modu eta baloreen arabera bizitzeaz. Ingurumena zainduz, osasuntsu, euskaraz, elkartasunetik, aske eta libre. Jendearengan sinisten dugu. Herria jendea delako. Jendea dugu gomutan, eta gu ere jendea gara, eta asko gara. Zarauzko Ezker Abertzalerik ez balitz bezala jokatzen dute udaleko beste alderdi askok. Baina hemen gaude, lanean ari gara.
Proposamenak lantzen ari gara, herritarren iritziak jasotzen. Kexuak eta haserreak alboratu eta gauzak egiteko unean gaudela uste dugu. Frustrazioak alboratu eta ekinbidea hartu dugu. Gauzak ongi egin daitezke, eta gure burua erakusten eta aurkezten dugu horretarako. Zarauztar guztia esan nahi diegu, hemen gaude. Lanean aritu gara, lanean gabiltza, eta lanean jarraituko dugu. Josu Muguruza eta Xanti Brugarrek bezala, preso eta ieslari politikoak bezala, borondatea, konpromisoa, elkartasuna, gardentasuna eta lana izango dira gure bermeak, eta zarauztarrak gure aberastasuna. Hemen gaude eta lanean jarraituko dugu. Bai sarean, zarauzeginez.info webgunean, baita kalean ere, egunero zarauzeginez. Horixe bai da gure autua, zarautz, herri eginez lortu arte, eta zinez argi izan lortuko dugula. Besterik gabe, mila esker.